Bueno, atzaldeon, dan hori, eskerrik asko tortiarren, gure badozue hasiko gara. Zue zergatik gauzen hemen, datorren domekan hauteskundi dauz. Pandemia global baten erdizen. Globala ez da, dekogun krisi bakarra, badeku bebaik larrialdi klimatikue, krisi ekonomikue. Aspaldi zan dauze pensionistak alien pentsio duinak eskatzen, aspaldi zon dauze problemak residentzizetan, aspaldi zon dekuz problemak desberdintasunan gatik, deku pobrezize, deku, bueno, geuza pilo bat. Da aspaldi zon beba dekogu gobernu bet, beti partidu bardine dauena, eta oneri arazueri aspaldikuk izan arren be, ez totxien emoten soluziorik, ez dizelako kapaz, edo ez da belako gure, aukera bi baino ez dauz. Edo gure dugu geuzek dauzen moduen jarraitzu, horreteko zen problema guztize konpontu barik, edo gure badugu, edo pentsetan badugu geuzek aldatu behar diela eta posible dela beste modu batera geuzak itxie, EH Bilduri botu emoti. Neu pentsetan dut igurre be, neugaz adose hongo dela, baina berak esangozku. Azkenien pandemi baten murgildute gauz ondino, eta momentu honetan, danotak izue, lehendakarizeri Urkullu jaunari okurridu datza ontzek izan behar diela hauteskundiek, eta bamen gauz, daguk betiko moduen lepoan hartu eta segi aurrera prest eta jentiegaz konpartiten zuteko zen momentutan gauzen, krisi larri bet bizitzen ari gara. Lehendik be arazo estrukturalak eukidoguz, lehendik be ahultasun handizek eukidoguz, da krisi honekin zauena da ahultasun horrek nabarmendu, azaleratu. Konfinamentu honetan eta olako krisi batek gerizen itzi dauzela benetako arazuek. Kostuek eukidauz, kostu pertsonalak eukidauz, kostu ekonomikuk eukidauz, pandemia honek irakatzi dozkune bandiz esan dela, eta horretarako ikasi gure behar da. Krisi honek imintzauena da balizuen dakun sistemi ez da, eta intzau neurtu, eta osasun sistemi euren artien, osasun sistemi eta zaintza sistemi. Askotan entzun dugulakon osasun sistema honen atariko bat dakule, eta egize da, pertsonal aldetik, pertsonal oso preparauek dakuzela gure osakidetzan. Bai egero, ikusi dugu olako pandemi baten aurrien, eskarala esan gai, erantzuteko behar dan moduen. Momentu baten saturazio importante bat egon da, plantieten egon dia hemen eskualdien bebai, hoi gehiago non egon behar dien, eta barriro be astu intziez, hemen Gernikeko ospitzalien askaningoko solairu hori ondino prestatu barita ona, beran zazoien hoiek emingo da biela esan zabiena, eta hauntzek pandemia honetan be lekue falta izan danien, ez datzo arduretan dauzen bateri be okurri du hau posible dela momentu honetan egokitzutie eta bertondakun arazueri bertotik erantzutie. Euskal Herria Bilduk urtarrilek ja 29 zen galdetu zauen idatziz Urkullu jaunari ia osakidetza prest dauen datorren pandemi horri, osaiat jakintze urtarrilerik zeus erretorleik dena, eta galdetu zauen idatziz ia prest dauen osakidetza. Urkulluren erantzune, olako gauze galdetuten zozenien Euskal Herria Bilduk, danotak izu jeselan erantzuten dauen. Normalien prepotentzian dizegaz. Eta, prepotentziegaz askanien inoiz ezara preparaten behar dan moduen. Covidek bilusik itzi dau Euskal Osasun Sistema publikoe, joskurek eurek be apurtute. Eta ez da onargarrize, da ez da barriro errepikatu behar. Eta beraz, aurregaitzik aldaketak plantie bide bai osasun sisteman, eta argidakune da, desde luego, murrizketak eitzeko momentu ez dela, baizik eta zerbitzu publikoa indartzeko momentu edala. Ezin dela, esko bate gartzaloka ibili eta bestiegaz murrizketak plantieten ibili. Beste gauze bat, zuek askon partidu gure dutena, eta pentsaten dutena bebai, ni nahiko asarratuten dugu tema honek, eta danok ulertuko zuez eitzik, eta da, erresidentzizen gaize. Oinarrizko zerbitzuek guk pentsaten du publikoek esan behar diela. Eta gauze bate gaitzik, azkanien enpresan eskuetan itzitzen zunien, enpresak euren izakeria gaitzik, euren normala dan moduen, benefizizuek maksimotzie da euren helburu eta zerbitzu publikoetan ezin dugun hartu. Oinarrizko zerbitzu publikoetan ezin dugun hartu. Residentzizetan olako gauzerik ezin dugun hartu. 8 urtetan dakizuen moduen, bermion alkate izan naz, bermion sarren egoitza bataku, zerbitzu publikoe da, aldundizen eskumeneko edan zerbitzu beta, eta udalak ordaintzen dau
zati handi baten. Eta eztabaida guztizen oinarrizen egon dana da eredu diferentie defenditen dule. Osa, eurek usten zauen guk defendatzen dugun eredue oso garestize dela. Krisi honek erakutsi dozkune, hau da garestize benetan. Eta ez guk defenditen dugun eredue. Beste gauze bat krisi honek erakutsi dozkune, herri moduen vulnerabliek garala, zaurgarrizek garala. Egoerak datozenien, 2008ko krisi ekonomikoa aregaz bebai, eskumenak gobernuek pentsaten duen eskumen gitxi horrek be kendu ditzen dozkuz eta orain be ikusi du, ezta? Merkatarizan elkarte batek Jaurlaritzara deitzu eta Jaurlaritzak Madrira deitzuteko zan. Eskumenak espadozkuien kendu autonomizeri ez dakit kentzin dozkuienien zer pasako dan, Pandemi aurretik ja figure barri bet sortute egon dabe bai, eta da langile pobrien figurie. Lehen lanien zuten ginen, lan horregaitzik diru bete ordaintzen dotzue, eta horregaz bizitza apurtzuet duine eukitzen zendun. Orain ja, espaldiko urtietan ikusi dugu horrek ez dotzule bizi duin bet garantizeten, eta jentie pobrezitzen segiten dauela naizta lanien egon. Europan dauen herrialderik eta lan prekario geizen dakon estatu edo herrialdie da. 10 lanpostutik 8 galdu duzenak behin-behineko lanpostueti ez. Beraz, ikusitze dau, olako lan merkatu baten, olako behin-behinetakotasun kontratuekaz, olako sistema baten, edozein krisi datorrenien lanpostuek galtzen dizenak batez be, dizela prekariun dauzenak, behin-behinekuet izenak. Eta prekariun dauzen lan postu horretatik asko emakumiek eta gaztiek. Horrek die sobre-representata agertzen dizena ganera galdu dizen lan postuetan. Azkanien kolektibo eta sektore vulnerablienak dizenak, ondino txarrau pasaten dabiela. Beraz, imin biduzen formule eta reseta guztizek jun bideaz hori konpontzera. Komenta lan erreformi edala egoera honen, lan merkatuen prekarizazio honen arrazoi nagusizen atarikue. Erreforma honek intzauelakon, behin-behineko tasun kontratuek bultzatu, behin-betiko kontratazioek murriztu intziez, kaleratzie errestu intze, soldatak murriztu intziez, eta zuzenbide laborala desmantelata geratu de. Madrilen, einjun lana da, lan erreforma honen derogazio eskatu. Lan erreforma hau, bertan bera geratu deiar dela, akordu bat era heldu ginela, eta soek egize da, ikusi dule historikoki bebai, ez da, gauze batzuk ez dauzela beta, etelako nerviosismuek sortu ziren patronalan eta beste alderdi batzutan, eta orain ja astion pasadana, benetan harrigarriz ez, perpentikue, ridikulue, dana izan da. Berrera ikitzerako, egoera oneri buelti emoteko, estatu mailan sortu zen batzorde berezibet. Hor, Euskal Herria Bilduk intzauz, beran proposamenak, eta proposamenatariko bat da, lan erreforma horren derogazioe. Adostuta dakune, zehaztute dokumentu horretan geratzeko. Sartu zen, simankazo hasi dira batzuk deitzuten. Nervioso, deskatu zauen, que había que repetir la votación. Eta han egon zan legelarizek edo, ezin dala, hori ez dala, inoiz pasa, hori ezin zela alanda guztibe, eurek jaundaz gabe, barriro izan bosketie eta kontra boskatu zabia. Guk errekurso bat aurkeztu du, adostutako gauze bata, badakigu ganera ministrie horren aldeko edala eta ministriegaz hainbat lan reforma hau intze enplegu sortuteko eta sortu den enplegu bakarra esan da enplegu prekarioa. Ez da eskubiderik pertsona batzuk biharrera eruteko eta bihar horregaz ez eukitzeko bizitza duin bet. Horrentzako eskubiderik ez da, eta beraz hori aldatu inbide. Kasu honetan ez autogobernuek ez ezek eskaituz defenditen. Tendentzize bardine da eta 2009 onaganera gorantza etorri de eta Europako batazbestekoen neiku goitzik, hausoneko 25 batien komunidad erkideguen. Idoia Mendia entzun dut, atzo, esaten, no estaremos con los derechos nacionales ni con ningún objetivo de salvación nacional. Urkullu izate zantzon, que sepas que no voy a estar con los derechos nacionales, estaremos con los trabajadores. Hau, atzo, gertatu dena gertatu eta gero. Eta galderi da, ¿cómo se está con los trabajadores? ¿Está dándoles la espalda? Beste kontu bete esan daue bai gaur, falta una reflexión crítica que hicimos todos los partidos con base ética -1.
urten dauena ziako informietan, eskatu dugu komisio berezi bet ikertzeko bakarrik, eta ukatu intzuzku Partido Sozialistiek. Biktima guztizek, euren egize, justizize eta erreparazioe merezi dauie. Eta horretarako ikertu behar dena, ikertu behar da. Eta honek ukatu intzuzkuie. Eta horretan lanien segiku, baitzebe, presuek etzera ekarri artez, azkenien, momentu honetan apliketen datzoien legerize da eta existiten zan momentukue, eta etarik ez da existiten momentu honetan, beraz, horrek, ez dako logikarik, oza, anakronikue da guztiz, ganera giza eskubideen kontrakue da, eta ganera eurek zigortzi eta aparte, famili eta lagun guztizek zigortute dauz bai, beraz, horbe lanien segiko dugu, bai Madriletik eta bai gauzen erakunde guztizetatik eta Euskal Herria Bildutik, etzien behar dugu zelako eta nahi dugu zelako. Pandemia honetan argi geratu dizela, ez daiz badan danok etzien egon garelako, orduan ikusi dugulako zeri emoten zoien batzuk lehentasune, inoiz baino argi zau geratu de non dauen bakotza. Hemen ez da bardin, bat eta besti. Hemen, bakotza definidu de, ez da bihar kanpainan dirik, ez da bihar gauzan dirik esatie, bakotza definidu de non dauen zeintzut izen gure lehentasunek, zeintzut izen bestien lehentasunek. Ganera, ikusi du unibertsiadetik, irakaskuntza zentruetatik, osakidetzako langileek eurepe bai, kultur sortzaileek eurepe bai, sektorez berdinetatik beste modu bet eskatuten da hori gauzek eitzeko asko be kolaboratibu haue. Eta hori, eitzen ikasten da. Beste kulture bata, argi dau gu gauzen lekuetan saiatzen garala beste kulture parte hartzaile hau hori martzan imintzen, eta Gasteizen hori ez da ikusi azken urtietan. Auzolan, komenta izan dela, askotan, ez dakitza, auzolana ulertzeko erie, Urkullu jaunarena eta gurie, argi dau diferentik dizela. Gehiengo absolutu lortute horien bestiek, ni pentsatzen dut ondio doblaingo dala gehiago euren prepotentzio hori. Alderdizek, nik ez daitz, zeuser ezberdine plantie badauien, errezeta ezberdinik plantie badaurien emetik urteteko. Eta errezeta ezberdinik behar dugu, errezeta bardinikaz badakigu ze egoeratara heldu garan. Orduen aukeratu behar da, edo Urkullu eta beran betiko enfoke tradizionala, edo orain arte ekarri dauen enfokie, edo Maialen Iriarte eta beran enfoke barritzaile. Herri honek arlo nazionalien eta sozialien aurrera itzeko berme bakarra Euskal Herria Bildu dela argi dakot. Botu soberanista eta eskerreko bat berabe ezin dugu etzien itzi. Euskal Autonomia Erkideguen, pentsatzen dut, euki aldogun lehendakaririk feministiena, eskertiarrena eta independentistiena Maialen Iriarte da. Eta Maialen Iriarte eta beran taldiek representaten daurien, ordezkatzen daurien baloriek eta ereduebe, pentsatzen dut, eurek bakarrik ordezkatzen dauriela, geun bakarrik ordezkatzen dugu lege geudanok, ez? Beraz, ustailak 12 merezi dugulako, beste erabateko herri bat, bozkatu Euskal Herria Bildu. Gora zuek, eta gora Euskal Herria Bildu, gora Euskal Herria askatuta. Oine bertsolari zeri toketan jakie, sabida koldo amendekogu, abertso batzo botako dozkue. Arratzaldeon zelan zagozen, urte arraro honetan, udabarria kendu dauzkuen, ta kanpainan gagoz bueltan, idurrek dana esan daueta, guazi behar kantetan, ia zeo zer esan geinken guk, geure doinu ta herrimetan. Arratsaldeon krisialdi hau, ez danez urten debalde, hona etorri gara gaurkoan eta parean zealde, danan astua dago giroa,
gizartean aldez alde, aldaketa bat behar ba eta horretarako prest gaude. Borroka luzez belortu gendun eskualdeko ospitala, baina agindu euskuenetik erdizkaitxi dabe ala. Baina presgagoz buelta emoteko guztioneri bere ala, geuzoik lortu geinke egitea, normala ez dana normala. Hospitale bat egin ebenta, handau denbora luzean, goiko pixu bat utxutxa dago, orain benora ezean. Ta pandemia heldu jagunez dana jarrita beltzean, ezertarako ez dau balio gerik egon ezean. Eta uraren kontuan ere, sei urte ingendula gora, bilduri eskerrak ekarri gendun, pribatutik publikora. Orain barriro eroan nahi dabe, Bilbaoko partzuergora, geure esku dago hau aldatzea, baina badoa denpora. Uran kontuaz ere sortuak, horren beste dina ikamika, publikotik be pribaturako prest daukate dinamika. Horixe baita beste askotan egin izan duten praktika, ta bitartean betetzen doa betiko hoien patrika. Indarkeririk barik posible, guztia batzun esanak, poza emon deuzku altxazukoak, eta poza jo zurenak. Baina hau ez da nahikoa koldo, akabo behingoz problemak, ordua data bingoz etxera, preso politiko dana. Etxean behar doguz dino zutanik hori, ta badakit nik atik. Hurbildu egin behar doguz ta dauzen kartzela hoietatik. Hemen txegaude denbora luzez eurek hemen egon barik. Eta beste guztiak ez du zentzurik, hemen eurek egon barik. Galena
barriro bueltan, sortu dau beran zarata. Batzuk kondena eskatzen dabiz, marka dugu gero marka. Prest dagoz hemen torturatzeko, hortxe dabiz atzaparka, baina ondino euren egia kontatzea dugu falta. Eta horrela sortua dute lehendik bezarri ordena, alde batean egoten baita beti belendik kondena. Eta egia esan behar da, naiz eta hause dan pena, soilik aztertzen dutela beti haiei komeni zaiena. Sarri biruztzat hartu gaituen, aizer guk ez dogun entzun. Bada biruzak izan gaitezan, alkar hartu alkar lagun. Amabia hor bueltan daukagu, danontzat data ezagun. Euskal Herriak merezi dauta, herriak kutsatu daigun. Eta gertatzen zaigun guztia, nola hemen ez den berria. Aldaketa bat argi behar data aurpegian irria. Beraz urrengo domekan egin daigun denok aldarria, denon artean sortu dezagun merezi dugun herria. Eskerrik asko dan hori, Durreri, Koldo, Xabi, mila esker zeueri bebai etortiarren, ez ahaztu, datorren domekan dekune zita garrantzitsue, ez ahaztu, merezi dugun herrize irabazi bigule, eta oin barik udalez, ingu poteo txiki edo handi bat, bakotzak ikusko deu, petxago bertsolari zebe gurekin ongo direla kurtsu baten, osak ekiro politxe eukiko. Barriro, eskerrik asko, da gora Euskal Herria.